Bi izanen dira aste honetako musika zuzenean telebistako eduki nagusiak. Erritmo dantzagarriekin hasiko dugu saioa, eta horretarako Zazkel taldearekin bildu gara Arrasateko gaztetxean. Bilboko taldeak ez entzun diskoa kreatu du, gustora eta gogoz entzun dugun disko ederra. Errepidea hartu eta deusez taldearen entsegu lokalera abiatu gara, argitaratu duten lehen disko luzea ezagutzeko. Eibar herriko hirukoaren rokaz gozatzeko aukera izango dugu bigarren erreportaje honetan. Bilboko Zazkel taldearekin egin dut hitzordua Arrasateko gaztetxean. Pasaden urte amaieran, ez entzun diskoa kaleratu zuten Baga-Biga zigiluaren babesean. Eta geroztik, zuzeneko emanaldietan murgildua dabil taldea. Euskal pop erradikala lau haizetara zabaltzen. Ez entzun diskoa Banden Lehia txapelketa irabaztetik dator. Kantuak Garate Estudiosetan grabatuak izan dira, Kaki Arkarazoren gidaritzapean, eta kantuen sorkuntza azkarra bezain bizia izan da. Kantu asko estudioan bertan amaitu dituztelarik. Egia esan, Banden Lehia txapelketa erabazti genuenean, sarietako bat zan disko berri bat ekoiztea, Baga-Bigak ekoiztu bat zigun, eta ez genokan abesti barririk, justo diskoa grabatu genuen urte bereko maiatzean, eta horra hasi ginen. Txaunek bazituen bere bozeto batzuk bere ordenagailuan, eta handik hasita hasi izan disko hori. Egia zen oso denbora laburrean grabatu izan genuen, 6 hilabetetan disko horietako kantak egin genituen, eta gehien bat justo gehien entzuten ari ginen musika izan zen gure eredu, momentu horretan. Igual, disko musika estilo britaniarrak eta The Smiths, The Cure eta horrelakoak. Eta esan behar dugu ere, amaitu genituela asko estudioan bertan. Orduan, presaka ibili ginen, baina Etxaunek esaten du, zutik erortzen gara beti. Eta nik uste baiet zutik erori garela oraingoan ere. Orain dena da eremu mortua. Orain dena da eremu mortua. Orain dena da eremu mortua. Orain dena da eremu. Musika txapelketek garrantzi handi izan dute Zazkel taldearen ibilbidean. Banden Lehiaz gain, Leioako pop rock txapelketan ere saritua izan da taldea. Uste dut baietz, batez ere Banden Lehia eta Baga-Bigak dituen kontaktuak direla eta hortik etorri zaizkigu elkarrizketak, periodikoetako artikuluak eta bateak ireki dizkigu. Igual ez gara oso txapelketa zalea edo, baina batzutan, egiten duzu eta ate bat irekitzen bazaizu hortik aurrera. Eta ere medio bat da, igual, jakiteko, ez? Gure lana bestek nola baloratzen duten medio bat da. Azkenean, garai esertatu gara bi txapelketa ezberdinetan eta horrek esate dizu, ez dakit, jarraitzen ari garen bidea, ez dakit, egokia den edo, bentsa jendeari gustatzen zaio. Han Pupiren ipurtaldean ertzainaren musika banda txindatak tenplatzen ari da.
Gogoratu gure telefonoak irekita daudela eta hitzak zeinek asma haren premiua. Hogei urte dira, 20.000 milioi gure kontu ordaindu zela mustroa. Ai ama, abanberden muturra da, arrakastaren gailurra. Euskalogiek ere gizuen salvaziaren ikurra. Bizten honeko beste hainbaten antzera, platillosen semeari egin zuten arrera. Ustelkeriaz botera lortzea, hau da jeltzaren afera. Euskal pop erradikal bezala definitzen dute euren burua. Musika taldeek etiketetatik ihes egiten duten garai hauetan, Zazkel taldeak bere asmatu du, eta argiki gainera. Hori egia esan gure arteko broma bat bezala sortu zen, eta gero, ez dakit, elkarrizketaren batean edo esan genuen, eta orduan gero kazetari batek ere horri buruz galdetzen zigun, eta azkenean ematen du, ez dakit, arrakasta izan duela etiketa horrek. Egia da jendeak garai horretakoek euskal rock erradikala jartzean, musikariak ez zeuden pozik marka horrekin edo, baina guk brometan sortu genuen eta funtzionatu du. Musikalki 80. hamarraldiko zertzeladak nabariak dira disko osoan zehar. Sintetizadoreak, teklatuak, baxu lobiak, gitarra riffak, atzera begira jarri dira. Alta egungo soinua dute. Taldea eta hori, hasi ginenean, geneukan, garbi geneukan, gure, lortu nahi genuela, soinu, ez dakit, 80. hamarkada, 80. hamarkada hori zela gure referentzia, ezta? Orduan, eta lehenengo diskoa ikusita, ikusi dugu, bigarren diskan, sakondo egin dugula, soinuak eta hori, azken finean, denbora gitxi geneukan ez, diska ekoizteko, esan genuen, badaukaguna, sakonduko dugu ondo, eta soinuak ondo aterako ditugu, eta hori izan da gure Taldearen beste ezaugarri bat, Irati eta Etxaun abeslarien arteko jokoa da. Abeslari bat izan beharrean, bi dira disko honetako ahots nagusiak. Kantu bakoitzak behar duen ahots aukera baliatuz. Nebarrebak gara abesten dugunok, edo tolok ere egiten ditu ahotsak, baina ahots nagusiak nebarrebak gara eta ez dakit. Batek behin esan zidan, eske mutila eta neskarenean, baina timbre antzekoa duzue eta oso ondo sonatzen dute bi ahotsek elkarrekin. Eta nik uste dute baduela hortik zerbait. Ez dakit, txikitan konfunditu egiten gintuzten ahotsa aldatu baino lehen, Etxauni. Orduan igual egia da antzekoa dela ahotsa. Guk koroei garrantzia ematen diogula eta aurrera begira ere igual hori gehiago landu nahiko genuke. Ikertu beharreko esparrua. Egia da ere, esperientzia azkenean gradua dela. Lehenengoko diskoan, adibidez ni lehenengo sartu nintzen estudioan, Irati nik bai, Txosk ere. Orduan, bigarren diskorako genekien apurtzuat zer aurkitu behar genuen, ez? Gainera, Karate Estudioetan grabatu genituen bi diskoak, eta genekien kakikin nola egiten zuen lan, eta esperientzia horrek kriston gradu bat emate dizu, ez? Orduan ikuste, helduago ere hori esaten duen arren, esperientzia horrekin gero soinuak eta lortzeko puntua izan dela. Eta kakik ere lasaitasuna ematen zuen, ni hasieran joan nintzen urduri, joz izango da, estudio batean sartzea, baina ez dakit. Sekulako patxada dauka, ez da inoiz urduri jartzen, eta, ondo. Belarriak estaliz, hobeto entzuten dut. Doinuan euke egiten dut eta obiratu ditut. Zazkel taldearen doinuek dantzara bideratzen dituzte hankak. Erritmoen jolasak handiak dira taldearen musikan. Festa eta aldarrikapena ederki uztartzen direla erakusle. Izan ditugun influentzia batzuk ere oso dantzagarriak izan dira. Disko musika gustatzen zaigu, adibidez ZTD bera txiken bersioa da, eta oso dantzagarriak dira euren erritmoak, ez? Eta, zan apurtzuet, bi gauza horiekin jolastea, ez? Nahi genuen hori plazaratu, ez? Musika dantzagarri bat, eta gero, kritika egiten genion horreri, ez dakit, azkenean beti
kuadro berdinean sartuta geunden eta ez ginen hortik urteten, eta bueno, kritika bi gauza horiek salatzen ditu, ez? Erronka da bestek dantzatzea eta baita guk geuk dantzatzea ere. Guretzako bada erronka ere hori. Disko berri honetan, Ertzainak taldearen infernuko atean kantua barneratu dute. Jatorrizko kantua hartu eta taldearen unibertsora ekarri dute maisuki. Gainera oso ondo funtzionatzen du zuzenean. Gu geu ere ez dakit motibatu egiten gara kanta hori jotzean. Eta jendeak ikusten ditugu ere, gazteak, oraindik igual Ertzainaken kanta ezagutzen ez dutenak, gustora eta ez dakit, ikusten ditugu da kontzertuan momentu berezi bat. Ematen du gora egiten duela kontzertuak momentu horretan. Egia esan kanta ezberdinak planteatu genituen bersio bat egiteko, bai aspaldi bai Jotakieren bersio bat jo genuen zuzenean, eta bueno, inork ez du jakingo, porque ez dago grabatuta, ez? Orain bai. Baina abestia zein lan ez. Ez, eta egia da, abesti ezberdinak planteatu izan genituela eta emate du asmatu dugula, ez, abestiaren. Ikusten zerbitzura, hemen dena da maru, dena da kukurria, urrutira ez joa, hau da kulturaren fast fooda, hemen dena da maru. Afera Ustela kantuan berriz, fast food kultura aipatzen dute. Kultura bera eta musika industria ere ez daudela egoera horretatik salbu. Ikuspegi internazionaletik begiratuta, baina baita euskal musikari begiratuta ere. Ez dakit, batzutan igual kanpora jotzen dugu kritika egitean, baina etxean ere baditugu horren adibideak, ez? Eta asko entzuten den, Euskal Herrian asko entzuten den irrati bat, horren erakusgarri da. Disko berria kalean, aurrera pausoa nabari du taldeak. Ohiko ere mutik atera eta euren musikal leku gehiagotara iritsi delakoan daude. Nik uste harrera oso positua izan dela. Egia esan, niretzako puntazoa da kotxean kontxa arrankatzea, EITB musika jartzea eta zure kantak entzutea, ez? Niri horrek ematei konfiantza bat hori, lehen esan dudana, ez? Lana ondo gauzela egiten. Eta oso entzunda izan dan edo ez, jende askok komentatu izan digu, hori irratietan entzuten dela, gaur justo lanean batek esan dit denda baten zegoela eta gure kanta bat sazean edatu zuela, gustoko zuela eta derrepente zazkel. Hasierren taldea da, eta egia da ja lan honekin, ere eginda horrelako mediotan lan profesionalago bat bagabigan bitartez ere, eta horrek ere aukera emate dizu, mediotan egoteko eta bai. Eta egia da gaur egun jendeak ja deitzen digula gure kontzertu bat izateko interesa duelako herriko jaietan, eta lehen guk egin behar genuen lan guzti hori, eta egia da gaur ate joka etorten direzela. Gure lana ere badago, baina bai, deitzen digute. Urrutira ez joa, hau da kulturaren fast fooda, hemen dena da maru.
milioika dira Euskal Herriko entsegu lokaletan kantuak sortzen aritzen diren bandak. Horietako bat Eibar Herriko Deusez hirukoa da. 2016 urtean sortuak dagoeneko kalean dute rock ordenaretan datorren euren estudioko lehen disko luzea. Taldearen egungo egoera ezagutzeko Erik, Alex eta Koldorekin egin dut hitzordua. Bueno, taldia 2016ko erdialdean sortu zen, edo bueno. Udaberri aldera. Bai, hasi ginen saiatzen, ideia batzuk genuzkan, kanta batzuetarako, eta bueno, nahi genuen talde zuzena izatea, talde pizkat direkto eta kaineroa egitea, eta bueno, pizkanaka juntziren kanta batzuk ateratzen, eta bueno, gehiago gure lehenengo bizkakin. Bai, urte bete onginen gutxora bera konposatzen eta pizkaten pulitzen tema danak. Eta, bueno, neko askar sartu ginen estudioa, hasi ginen Duzorbitikin hitz egiten, berakin igual grabatzeko, eta, bueno, lagun artean hasi ginen eta oso ondo hartzen zuen, azkenean. Gainera, preproduzio txiki bat egin genuen, bi hilabete lehenago, eta bera, bueno, pizkat abestiak ikusen nahi zituen, eta pizkat bere aholkuak ematia, eta berak nola ikusi zituen abesti bakoitza, eta bueno, egia esan da asko lagundu zigun, eta pizkat soinua definitzen edo... Garrantzitsua dela, beste ikuspuntu bat ikustea, agian hemen zauz beti zure kantak egiten dituzu, eta gero beste kanpoko norbaitek esaten badizu ideiaren bat, edo okurritu zaizun zerbait, lagungarria dela, ez? Oso garrantzitsua, eta burua irekia ikitzea gauza horretako. Lehen disko honetan 10 kantu sartu dituzte. Hala ere, hauek ez dira taldeak sorturiko lehen kantuak izan. Lehen garai honetako kanturiko berenak baizik. Kriba bat egon zan, ez? Osea, abesti gehiago konposatu genituen hasieran, baina, bueno, gero ikusi genuen batzuk hobeto daude, beste batzuk ez, da jarri genuen tope bezala esan genuen, 10 abesti. Eta, bueno, aukeratu genuen zen gure ustetan hobeto zeudenak, ondona funtzionauko zeudenak zuzenean azkenean. Eta bai, hombre, kriba egin genuen, gero hor daude abesti horiek, ez? Oraindik igual beti da oso errekuperalek ezuna, ez? Baina... Bai, eta zaila da talde bat azten dezunean, estiloa aurkitzea. Baina lehenengo abestitik jakitea nola izan behar diren kanta guztiak, ez? Zeren musika mota asko entzuten dugu, musika mota asko gustatzen zaigu, eta zaila da gauza bat zerotik hastea, pizka beldurra ematen du hasieran, ez? Iruñan grabatu dute lehen diskoa, Josu Erbiti soinu teknikariaren estudioetan. 3 musikariek batera grabatu dituzte musika tresnak, kantuetan banda soinua lortu nahian. Bueno, Josu bere estudioan bereziki dauka oso ondo hartuta bateriaren soinua, eta aukera eman zigun denok batera grabatzeko. Hasieran pizka beldurra genekan, ez? Zeren beti zadezu ezakatzak edo alako gauzak atera daitezkela, baina bueno, nahi genuen ere zuzeneko indar hori, lortzen genuen 3 batera jotzen hori lortzea grabazioan. Diskan pizkata agertzea, ez, indar hori, eta oso ondo funtzionatu zuen azkenean. Lana eman zigun grabatu horretik, dana oso ondo prestatu daukitzea, gero ez eukitzeko errepikapen asko, baina guri ere asko lagundu zigun talde bezala hasteko, eta gero diskuen guk uste dugu badaola energi-puntu hori, ez dela igual hain hotza. Bai, rutina ezaten zen egiten genuen, grabau genuen 3 egunetan hor estudioan. Eta egiten genuen kanta bakoitzeko 3 toma, eta gero aukeratzen genuen toma onena, eta
gero ja sartzen genituen arregloak, beste gitarra batzuk, edo ahotsak ere, gero sartu genituen. Baina bai, pizka bilatzen genuen toma on bat lortzia, indarrakin. Gure ideia zen, igual, genokan arreglo kontuekin, zenbat arreglo sartu, duda hori geneukan, igual, arreglo asko sartzen badituzu, igual gero zuzenekoa galduko dula, edo arreglo gutxi sartzen badituzu, igual diska ez da inondo gerauko, orduan horrekin bai, duzu lagundu zigun, eta gure ustez, zuzena izan zen nola grabatzea, erabaki oso ona, eta ondo gaudala. Deuso ez taldeak rock musika lantzen du. Hori bai, moldare ezberdineko rock kantuak dira, non territorio ezberdinetan barna aritzen diren. Azkenean musika mota asko entzuten dugu, eta, bueno, guretzat oso garrantzitsua da, zehose potentea egitea, guri musika potentea asko gustatzen zaigu, baina adibidez melodiei importantzia asko ematen dugu bai. Ni garrantzia asko ematen diot melodiari, oso garrantzitsua iruditzen zait kanta bat, entzuten dezunean eta gero burun sartzen zaizuna eta hor geratzen zaizu eta ezin dezu kendu. Baina influentziak bai asko dira eta mota askotakoak, zeren talde asko entzuten ditugu. Ezakegu Queens of the Stone Age, Foo Fighters eta Pantera, edo Pink Floyd. Niri jazz asko gustatzen zait eta, bueno, baina bai. Eta lehen esan dudan bezala, zaila dela, gehian puntu bat aurkitzean, nun estilo guzti horiek aurkitzen diren, eta ondo, ez? Pizkak galdu gabe, ez? Aurreko proiektotan igual lan egin dugu beste estilo bateko musikan, igual abesti luzetan, eta ez genuen nahi hor galdu. Gure zailtasuna beti izan da, beti nahi dugu kanta motza, eta ez dugu lortzen. Bai, beti luzatu egiten gara, ez da hori azkenean, igual abestiak ez dira hainbeste luzatu, baina igual abestien artean badago variedade hori, ez? Igual parte lasai bat sartu garen abesti baten, baina dago igual abesti bat lasaia, ez? Piskaten... Azkenean ez da limitazio horiek ere, puntu hona eman diotela ez, diskoari zenun. Hasieran pentsa dezakezu limitazio horiek, ez direla zure onerako, baina gero, eukitzea, como bez, egin nahi dut kanta erraz bat, ez erraza, baina, estruktura erraz bat, edo estruktura ezagun bat, estrofa, estribillo, eta alako zehose simple. Eta hori ere, ezkenean bere puntu ematen dio. Alde txarra da, arduratzen nauena, autoekoizpen bidez kaleratu zen lehen diskoa pasaen urrian. Hilabete batzuk pasa diren honetan, egun nola ikusten duten galde egin diegu. Lagundu digu, hor beti goten da etapa batez, hasieran ez dezu nahi diskoa entzun. Hien askatu nahi zen bestal disko hotzen eta hori danak. Eta behin puntu hori pasau eta gero, diskoa hartu dugu berriz, oso gustora gode asko gustatzen zaigu. Eta behin, pixkat atzera begira, laguntzen dugu baita ikusten ze bide nahi dugun hartu, ez? Nola esan dugun bezala igual diskaneko irikia dan, oin ikusi dugu zer emate zaigun ondona, ze gustatzen zaigun deien, eta aldertatik emateko ikuspuntu bat, oin pixka gehiago bideratzeko, ez? Igual bigarren diska baterako, bintzat abesti berritarako, ja, ez da nola esan, objektiboa klaruago daukazu, ez? Gu uste dugu gure ustetan, bigarren diska izango dela zerbait limitatuagoa estiloa detin esan, ez? Zerbait zuzenagoa, hortan lagundu dugu. Hasi geha kantu berriak egiten, eta hor ikusten dugu argiago, zein dan bidea, o naturalki irtetzen zaigun bide hori. Koldok esan duen bezala ikusi dugu, nondik mugitzen garen hobeto. Uste horretarako oso garrantzitsua izan dela zuzenekoak, ez? Zeren egia esan da, diska grabatu genuenean ez genuen kontzertu bat ere ez emon. Oseak, gure lehenago kontzertua izan zen diskoa grabauta gero. Eta hori ikusten duzu, ze kantekin sentitzen zaren erosoago, edo jendearen erantzuna nola izaten dan. Eta, hori ere laguntzen dizu bidea pixkat ikusteko nora joan behar duen.
musika txapelketak dira talde hasi berriek ezagutara emateko duten aukera bakanetako bat. Besteak beste, Deus Ez taldea Katapulta plataformako kide dira eta Gaztea lehiaketan sailkatuak izan dira lehen fasean. Bai, hasieran egon zen, puntu kritiko bat ez, baina igual diskatera genuen da hasierako ezagutzen genuen jendiei esker eta lortu zen kontzertu batzuk eta ondo juntzan ez, da gero iritsi zen puntu bat, zaila da gaur egun kontzertua aurkitzea eta esaten genuen, benetan ondo da egin duguna, ez dakit orduetan aztezea, da gero igual olako erantzunakin, igual Katapulta plataforma batek zu aukeratzea edo Gaztean sailkatzea, emate dizugu bultza hori, indar hori jarraitzeko ez, aurrera. Ondo gabiltz, ondo da egiten duguna, eta alde hortatik emate dizugu bultza hori, eta baita hori promo aukitzeko, o jendeak zure izena behintzat ikusteko, aukera hona da. Bestela, olako gauzai eskerrez barik izango ilusio handia egiten dugu, baina helari uste oso garrantzitsua dela zuzenean, uste hor lortzen dela jendea konbentzitzea ez dakit. Eta zuzen on bat ematen badezu, garrantzitsua iruditzen zait, agian lehiaketa bat edo. Kutxa txiki horren barruan. Azken finean, hori baita talde hasi berri batek duen lanik zaiena. Entzuleek talde berriak ezagutzeko grina sentitzea. Eta horretarako, edozein bide da egoki ikusle gora iristeko. Uste jendeari zaila egite zaiola gauza berriak egitea, ez? Osea, igual, dane gertatzen zaigu igual, ez? Igual oso musikazalea gehanak irekiago geha, baina jende gehienak, bere burbuja bat, ez? Montatzen du, bere gustoko taldiekin, eta horra talde berriak sartzea oso zaila. Orduan, zailena hori da, osea, jendeari iristea, ez? Eta... Jokoa ere izan da, kontzertua lortzea. Hori da zailena. Eta ez dugu, katxea bat eskatzen, ez da ezer. Nahi duguna da jotzia, eta zuzen hon bat ematia, eta... Eta jendea ikustia. Jendea ikustia. Bai, ez baldin bakezu bat emat norbait atzetik igual, o promotora bat, o kontaktu honak, oso zaila da, talde piloa gaude, osea... Eta, klaro, gu egia danak geu gestionatzen beste inor gabe, eta, klaro, segun zehate jotzen duzu, eta etxea inor.